esker mila zure traizioagatik. Traizioak begiak eman dizkit ikusi ahal izateko ikusi nuena. Bai. Zure semeak maite dituzu, zurekin nahi dituzu. Utzi ezaizkidazu semeak egun bat gehiago, ta gero nire desertura itzuliko naiz. Ez mintzen jakintxua izan, ez maitasuna etorri eta joan egiten da. Nik denborakin nolako hartu eman estraño bat dakat. Ez dakit oso kuadrikulaua naiz gauza batzutan eta beti nago denbora, denbora, denbora. Ni nunko kaunau denborak. Bizitzan oain momentu hontan iruitze zait egon behar nun tokian. Badakit hau esatia dela olako oso zabala, ez? Baina egia da sentitzetela bizitzak eman naula bide oso desberdinetatik eta bapatian bide guzti horiek elkartu dira, zerikusik etzaken gauzak elkartu dira eta bapatian olako karretera berdin batetik naramate. Pasatiaren arropek botere berezia dute. Bestearen gorputzera itxatxirik geratuko dira eta nire bihotza zenaren pozoia barneratuko zaio pixkanaka. Azal lehun horretan, oraindik erditu ez duen azal gazte horretan. Barre zentzun nahi zaituztet berak oiu egiten duenean. Nire poza, nire semeekin konpartitu nahi dut. Interpretazioa, dantza, ez dakit, jostia gustatzen zait, bueno, jostia baino gehiago eskulanak iteitut, eta abestia, biolina jotzia, ez dira niretzat gauza ezberdinak. Guztiak dira nire sormen ber horren erramientak, eta horren parte. Eta orduan ez ditu sentitzen zerbait bat bestiakin loturaik eukiko ez balue. Bezala nahi sentitzen momentu batzutan dantzari o beste batzutan abeslari edo ez sentitzen naiz sortzaile eta orduan ba, une oro berdetena hartzet. Nere altxorrik preziauena nere burua da. Naiz da askotan jokuzikin hain eta ematen hau laberinto estrainotatik barrena. Baina nire burua gabe ezingo nun nire gorputza moitu, ezingo nun ez dakit nire ahotsa ez nau, ezingo nun medea sortu edo beste pertsonai bat, ezingo nun inezer. Planetzat nire burua da, burua jutia izango litzake iruitze zait, niretzako egongo litzaken bildurrik handiena mundu hontan. Sortzaile bezala asko gustatzen zait, kalian gertatzean gauzak, ni ikutzen ustia. Eta asko elikatzen naiz nire egunerokotasunean gertatzean gauzakin. Asko balio izan ziren Madriden pasanitun 12 urtiak, zean ikusi nitun gauz gogorrak, behar bada igual Euskal Herriko burbujita magikontan ikuste ez ditugun gauza batzuk, ba, hoietaz ohartziak asko elikatu nindun gauza batzuk sortzeko orduan. Eta nire kultura referente garrantzitsuena Pina Baus izan da. Niretzat emakume horren lana ezautzia arte eszenikoan eta bere gaitasuna dantza traspasatzeko eta ez bihurtzeko bakarrikan disiplina bat hori bakarrik baizik eta beste gauza askokin disiplina hori nahastu eta ba hori zikin duzun emakume horrek asko bete nindun. Iruitze zait, artiak badakala gauza ehar bat, eta da, desagertu ezkeo, berri sortuko litzake berdina. Edo obio. Lehen nintzen animalia izatera iritsi ahal izango banu. Esku basati hauekin, kizadi erdibitu nahi dut, eta geratzen den erdiko utxunean bizini. Ez emakume, ez gizon. Bueno, bani naiz emakume gazte bat, sortzailea, autonomua,
nitaz espero da beti perfecto egotia, korrekto egotia, guapa egotia, zentzu batian esan da. Espero da lana zuzen itia, espero da eskejatzia, espero da hortan segitzia indarrakin lan aiten, espero dia gauza asko espero dia, eta neurri batean espero dia emakumia naizelako sortzailea eta hau estalako oso gauza komuna. Gauza gehiegi espero dia nitaz, eta ni pertsona oso imperfektua naiz, imperfektuena, eta bueno, hori da nire lakra, ez? Gehiegi espero izatea. Ba, zoritxarrez, oso pertsona responsablia naiz, disiplinatua, saiatzen naiz perfekto egoten, eta behar bada egunen baten zorau berko nuke, eta hori dana bota, kanpoa. Baina bai, zoritxarrez oandik ez naiz gai esateko, bai, fu, hori dana puskatzet, bai, zea naiz, ez. Kostatze zait. Hortako kodifikauta nao. Jaio nitzanetik eta lehenuo. Kultura da hitz potolua, potologia taldi berian bate balioik ez dakan hitz bat. Da gigante bat eta da inurri bat. Da netzat da dana, ogila emateitena, eta ezerre emateztitena aldi berian. Kultura da arima elikau berko lizueken erramienta bat. Kultura da esnatze zeanean poema bat irakurri eta barruan horrek sortzeizuna. Kultura da burua, zure burua martxan jartzeuna. Kulturak pertsona hobi haua izaten erakutsi berko lizuke. Eta aldi berian kultura ez da ezer. Porque ez daka balioik gizarte honetan. Eta geru eta gehiago erakusteigue kulturak gizarte honetan balioik ez izatea. Orduan da, netza da kultura da dana eta ez da ezer. Errenta garria guretzat, gaur egun, errenta garria izatia da dirua ematei zuenean trukian. Ez balio bat eukitzia zerbait, baina balio hori ontan reduzi berdu eta hau da azkenean bai, zuri jaten emango izuna. Errentablia aldan ez. Hau ez du ematen. Baina errentablia niretzat ez da hau. Errentablia da, ba, zuk azkenean, zure azken arnaza hartzezunean, pentsatzet, zuk gehatzezeanean azken une hortan ez, eriotzan zai, zer da gehatzezaizuna, zure barruan? Zer da eukiko ezuna? Zerrekin bidai hauko ezu ez dakigun beste toki horta? Ta kultura fijo dakala toki bat hor. Seguru nao. Ez dakit ez dut konprobau, zoritxarra ez da oandik ez den nahi, baina ziur nao rentableateako zaizula, fijo, azken une hortan.